Euskal Herriko gozo, gozotegi eta gozogilerik onenen bila txingudira iritsi da Armintz Gorrotxategi. Hondarribian eta Irunen biziko dugu gaurko abentura. Aurreratuko dizuegu atal hau berezia izango dela. Mojito izozkia, leherketa tropikala, trufak, kaipirina, urteko edozein sasoi izan da ere, dibertsioa eta uda ekarriko dizkigu gogora. Txokolates de Irun edota Jon Gallardo izozki denda famatuak bisitatuko ditugu, baina kalean ere arituko da Armintz. Berdetik urdinera egingo dugu, sorburu baratzetan lanean hasiko da eta Hondarribian belaontzi batean nabigatzen amaituko du. Gu prest gaude, Armintz nahi duzunean, herri atxikota. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Badakizue, Armintz oso gozozalea dela, baina gozo guztien artean bere pasioa txokolatea da. Txokolatea entzun eta burua galtzen du. Horregatik, gaurko eguna ezin alaiago hasi du. Gure lehenengo geldialdia, Txokolates de Irunen egingo baitugu. Begi disdiratsuekin iritsi da Itziberrengana. Batzuk diote, Irun dela txokolatearen hiria. Hori horrela bada, zuek udaletxe izan behar duzu, ezta? Bai, egia esan ez, guan dela urte asko hemen egon duzan fabrika bat oso garrantzitsua, Txokolate Zegorriaga, eta, klaro, hemen, Irungo erdiak anintzuten lana. Irun esan genezake txokolatearekin zerikusi handia duen hiria dela. Oso garrantzitsua da, bai. Bueno, txokolateri edo gozotegi historikoekin konparatuta, zuek nahiko berriak zarete, ezta? Noiz hasi zinaten? Bai, gu hasi ginean, guan dela 5 urte eta piko. Pandemia baino hilabete lehenago. Konta iguzu, zer duzu hemen? Zemendikan denatatik ikusten dut, txokolate asko, baino ze produktu dituzue? Bueno, pues guk salte ditugu gehiena igual trufak eta bonboia. Egia esanez oso jendia gustukoa dauka. Eta gero baita ere ditugu, pues bueno, pieza asko egite ditugu. Nik ustut jendiak ezagutu digula eta enkargoz iten ditugu baita ere gauz asko personalizatuak. Eta hori nola egiten duzu? Nola personalizatzen duzu pieza hori? Ditugu molde desberdina, beste batzuk, pues bueno, patroiak eginda, eta pues hori moztu eta pegatxi, eta baita ere egiten dugu asko serigrafiarekin. Asko jokatzen dugu horrekin baita ere. Marrazki ezberdinarekin, irudi ezberdinarekin, ezta? Komentatu didazu, bonboiak dituzuela, trufak ere, ze klasetako trufak eta bonboiak dituzue? Ditugu, trufak normalean eukitzen dugu sei variedade. Izaten dela arrozesniana, bai, gero Baileys, txokolatia eta nata hoi dia tipikoak. Bida gehien ateratzen dana? Bai, eta gero baita ere kafiana, almendra amarga baita ere, ron ere bai, eta gero bonboia, juten geha jokatzen pixkat saboreakin, aldatzen jugu. Erakusleioa ikusten dut, detaile pilo batekin dagoela, denda guztia berdin, garrantzia ematen diozue dekorazioari? Bai, oso garrantzitsua da. Segun ze epoka den, pues igual, saiatzen geha eskaparatia jartzen, pues San Valentin, Gabonetan, pues Gabonetakoa, bai, oso garrantzitsua da, porque jende asko begiratzen du, eta, pues bueno, animatzen da sartzea, eta, bai, oso garrantzitsua. Obradorea ere hementxe bertan duzu, denda bertan. Bai. Animatuko zinaken nire erakustea nola egiten den bonboien bat? Noski baietz. Armintz etxean bezala dabil. Obradorea bertan dutela eta bera abiatu da aurretik. Hala ere, bi txokolate zale elkartuta, seguru ederki moldatuko direla Itziber eta Armintz. Bere ala ikusiko dugu zer prestatuko diguten txokolatearekin, baina aurretik gozotegi gehiago ezagutzeko garaia da. Eguraldi honekin, izozki bat ondo legoke, ezta? Iratxe, zuk lagundu zapore aukeratzen.
Hemen ikusten dut izozkiak dituzuela, zenbat zapore dituzue? Jo, orain 24 zapore. Egia da, beti aldatzen juten garela, ez? Beti gauza berriak sortzen, eta berrikuntza azkenean pixkat eredu ezela ukitzen, ez? Baina normalean klasikoak beti hemen egoten dira. Izozkiak lehen behintzat, udaran bakarrikan hartzen ziren. Bai. Gaur egun esan genezake ja urte guztin zea kontsumitzen direla? Esango nizuke baietz. Gaur egun ikusi dezakegu, neguan gabonetan, ez? Postre bezala agian helatu bat, edo gauza ezberdinak sortzen ari dira. Orduan, nik uste ja, geroz eta banatuago goten dela. Nik hemendikan ezin dut joan, izozkin bat probatu gabe. Emango dizkidazu baten bat ola probatzeko? Bai, nahi badezu, pistatxo helatuak probatzen emango dizut? Bai. Zer iruditzen zaizun. Egia da, guk egiten ditugula pistatxo pasta eta prozesu guztia guk lantzen dugu. Dana zuek eginda. Bai, hori da. Hemen daukazu nahi badezu pistatxo helatua. Netzat gustoko honetarikoa da. Oso goxua. Ze ona, itxura behintzat, kristona. Eta bigarren helatua emango dizut, Bai? Basque cheesecake. Saiatu gera Labinako gaztatarta imitatzen pixkat, gazta urdinarekin, arrautzi emanekin, pixkat bereziagoa da. Hauxe dastatu beharren dire, bai. Nintxe. Eta hortxe. Oso ondo? Eta orain emango dizut mojito helatua probatzeko. Hirugarren bat oso ondo. Hori da. Noiz asmatutakoak dira, zapore hau? Pixkat juten gera eskaeren arabera. Jatetxeek eta eskatzen dizkiguten helatuen errezeta berriak egiten ditugu, eta hau egia esan oso berezia. Iratxe, itxura izugarria daukate hirurak, ez dakit ez da nondikan hasi, baina pistatxoarekin hasiko naiz. Vale. Ea zemuzkoa. Kriston kremosidadea dauke eta kriston pistatxon zaporea. Bai. Eharra. Bigarrenarekin jungo naiz, zemuzkoa. Hau da gazta tartarena. Ea ikusiko dugu. Maten du gazta tarta bat jaten ari naizela, baino helatu forman. Bai. Hotza. Azkenarekin geratuko naiz. Ikus dezagun, mojitoarena. Hau, jatetxeetan eta saltzen duzue? Bai, egia esan, azkenean, udaran batez ere freskagarri bezala oso ondo goten da. Hau, benetan bikaina da. Iratxe, nik aitortu behar dizut, ona etorri naizela, izozkia nola egiten den jakitea. Zuk irakatsiko didazu adibidez mojitoarena nola egiten den? Noski baiet, arazorik gabe. Bejonde izula, Armintz. Mojito izozkia egiten ikasteko gogoa sartu zait niri ere. Hori bai, probatu eta jan dituzun izozki guztien ondoren, akaso alkondarako botoi bat askatzea komeniko zaizu? Hori da hori apetitua! Jarraian, Hondarribira egingo dugu jauzi, Hawaii gozotegira. Baina begiak itxita joan ordez, bideaz disfrutatuko dugu. Uxuek, Hawaiko arduradunak, herria erakutsiko digu bidean. Kaixo, Uxue! Kaixo, espaldiko! Oso ondo! Ongi! Zu Hawaii gozotegiko arduraduna zara. Hoi da. Orain joango gara dendara. Bai. Baina Hondarribin egonda erakutsiko dira zu pixka bat, Bai, ezta? noski. Aldezarra ikusiko dugu aurrenez. Oso ondo. Azkenen, 1500 edo hemen gaude. Oseak badaude gauzak ikusteko. Toki hau berezia da, ezta? Bai, sarreretako bada, Santa Maria Arkua. Eta, hemendikan hasiko gea pixkat erakusten dana, baino gauzaik igual importantena netzako, gure lehenengo obradorea, hementzeola. Hementxe? Hementxe, hemendikan ikoko gea gero Arma plazata dana, baino bitarte hortan obradorea ikusiko dugu. Eta, 1975 hasi ginen hor Hawaieko abentura. Osea, ikusi beharra da. Guazen? Bai, noski, guazen. Hementxe dake, gure obradoria, oda. Zuzen bagarren belaunaldia zara? Hirugarrena. Hirugarrena, bai, Aiton amonak hasi zian hementxe. Vale. Eta geoama aldatu zuen, hoi da, eta bain nere txanda da. Zure Aiton amonak hasi zirenean, ze produktu egiten zituzten? Orain egiten dituzten berdinak edo berdinak? Bai, berdinak, hasi ginen txokolateakin. Ne Aiton amonak Txokolatea egiten zuten. Elgorriagan ezagutu zian. Orduan, bere ametxakin hasitata, edifizio hau erosteko aukera izan duzuen, eta azpikalden zeon pasteleria, 4, 5, 6 mai, ez dakit horitzen naiz, igual 6, 8, 10 pastelero bere garaien,
eta goiko pixu nire amonan jabetza, txokolatia. Horra hasi nintzen pixka saltzeatzen. Osea, leku berezia da guretzako. Osea, alde zaharra oso polita da Hondarribin, gure, ez dakit, seinale bat, gure identitate bat, baino hortaz gain gaina, guretzate bai obradorea hemen izan da lehenengoa, bueno. Ze interesgarria benetan, irutze belen bazaizu, dendatik pasa horretikan ikusten ditugu beste bi gauzatxo Hondarribiarenak eta hortxe bukatzen dugu? Hoxe baietz, batzen ba. Bai. Hori bai maitasun istorioa. Gozotegi batean elkar ezagutu, maitemindu eta beraien negozio propioa ireki zuten Uxueren aiton amonek. Pelikula bat egiteko modukoa, Armintz. Eta pelikula bezain ikusgarria izango da jarraian ikusiko duguna. Txokolatearen paradisura itzuli behar dugu, Aitziberrekin bonboiak egiten ikastera. Zer egin behar dugu hau? Egingo dugu bonboi bat, praline kon kikos. Kikos? Bai. Ida, zer ideia? Hartua, oso goxua gelitzea, toke bat ematen jo, ikaragarri gustatzen zaio jendia. Eta zapore nahiko berezia, ez da? Bai. Kikos, ez da askotan ikusten. Nola bururatu zitzaizuen, errezeta hau? Bueno, nahi pila bat gustatzen zezkit. Bai. Eta hori, zan hori, pralinekin naztuta eta hola oso goxua gelitu berda, eta hala da. Zerekin hasi beharko genuke? Lehenengoen templea, txokolatean templea. Txokolate pixkat hartuko dugu, orduan, templea oso garrantzitsua da. Hemendikan, aterako da txokolatia, bere brilloarekin, bere itxura politakin, orduan zein behar dugu, mugitu behar txokolatia, eta jatxe behar dugu temperatura, kristalizazioa lortzeko. Orduan, guan jasoko dugu ja daukago ja gure temperaturan, eta hemen kontu handi auki behar da, asko mugitzen balen dugu, aizia sartzen zaio. Zer gertatzen da orduan? Loditu iten dala. Txokolatea ja temperatuta, ja 31 gradutan daukagu, txokolatea lantzen den temperaturan, eta hemen dauzkagu molde batzuk enkamisatzeko, ezta? Hoxe. Beteko ditugu ja moldeak gure txokolatearekin, ze bonboidiak gehien ateratzen dianak. Moldetakoak adala besteak. Denetikan. Beraz, hemen ikusten ari gara nola bete behar diran zulotxo guztiak, ezta? Hori da, bai. Emango jogu golpe batzuk, aizia ez eukitzeko. Oso ondo. Eta orain ustu egiten dugu. Orduan, jartzen gara hemen. Zenbat bonboi egiten dituzue astean, gutxo gora bera? Bueno, guk egiten duguna da, kantidade txikiak, baina oso maiz. Segun ze beharra dago, juten ikusten egiten dugu bat edo bestia edo bai. Bezeroak ze urtarotan kontsumitzen du gehiena bonboiak? Gabonetan. Gabonetan. Eta geho, ni harrituta gehionetan. San Valentinean baita ere. Baita, Bai, Bino ikaragarri eta zanon, Jesus, inun pentsatzen. Txokolatea ligatzeko ere balio du, Ala izango da. Ala izango. Bueno, txokolati honekin ja bukatu dugu, zein da horrengo pausua. Bale, ingo dugu, rellenua ingo dugu, eta moldea bete ingo dugu rellenuakin. Lehenengo oztu egin behar dugu, ezta? Bai. Eta gero bete. Eta gero, oztutzen danean, bete egiten dugu. Bai. Eta guk ja trampatxo egin dugu, eta hemen txedauzkagu txokolatiak prestatuta ja betetzeko. Beraz ja, nasketakin hasiko gara. Ze osagai ditugu, mai gainean? Ditugu hemen pralinera almendra. Zer da praline? Pues da, fruto lehorra, azukrearekin. Eta aiozu txokolatia esnianak aizea jartzen. Eta gero jarriko jogu, hartua, txikitua. Hau da, esan dugun kikosa, ezta? Hoxen, bai. Gara ni probatuko, horrelaxio bat. Bai. Egarra. Baina gatz puntu hori dauke? Bai, oski horrek egiten jo grazia nik usteet, bai. Hala ere, gatz pikin bat geixi botako jogu, porque egiten dio zaporea potentziatu, bai. Egia da gatza dala potentziadore bat, ezta? Bai. Janariari gatza botatzen diogunen, egiten duguna da, janariaren zapore hori intensifikatu edo intenso goizeko. Igual. Nahikoa? Bai, nahikoa nik uste. Eta danan astuko. Denan astu hori da. Aitziberri, ikusten dut hemen obradorea dala erakusleio bat, eza? Jendia kanpotikan pasatzen danen eta horrela, ikusten dizuelanean, zuentzako hori presioa da, ala nola ikusten duzuezuek? Bueno, egia esaten nola dizut, hasieran bai. Porque, bueno, ni nahiko lotxatila naiz. Eta, klaro, menderok ikuste ditute, nire, bueno, ja, otu naiz. Eta nik uste dut jendeak konfianza ematen jola ikustea, hemen egiten dela txokolate bonboiak, eta ondo da horrela ikustia, bai.
gozagintza non ikasi zenuen? Ikasi nuen sukaldia. Lebanen, hor ikasi nuen, baina ni txikitatikan oso gustoko nakan gozogintza, txokolateko mundua, eta orduan bideatu nun pastelei mundutikan txokolatean eta egin ditun ikastaro asko, ni esan berra dago baita ere ni naizela oso autodidakta. Hasieran, hori, egiten ditun tartak eta hola, baina gero txokolate mundua sartu nintzen, eta ikusi nun, iruditzen zait como kreatiboa, porque egin dezakezu gauzak oso politak, o nola dekoratu, o... berez, gaina esango dizut, sartu nintzala sukaldeko eskolan, porque momentu hortan, hemen Donostin, ez egon ikasteko pasteleia. Gogoratzen nahi txikitan, ne ama igual juten zan enkargo bat eta holokesea, eta bueltatzen zanean, nakan sukaldia dena irinez betia. Bueno, zuk zemuz ikusten dezu? Oso ondo da. Oso ondo daude? Bai. Bueno, urrengo pausua zein izango izateke? Hau, ingozan oztu, eta orduan jarriko genioke txokolatia. Ados, txokolate zitzaliko dugu. Hoxe. Oso. Momentu garrantzitsuena eta egiazkoa, oraintxe iritsi da. Orain jakingo dugu ondo atera diren edo ez, ezta? Moldetik ateratzen balen badira, esan nahi du ondo dagoela. Bestela, zerbait bidetik geratu da. Hoxen. Nahi diozu buelta eman? Vale. Zemuz atera diren. Venga, emango gola, golpe txiki bat. Ole, Pito. oso ondo. Bueno, bat uditu zaigu hor. Ia, baina ja aterata. Jo, ederra. Notatzen da, txokolatearekin lanean zabiltzenan, kriston pasioa jartzen diozula. Sortea dakar, porque egiten den lana nire gustokoa dana, eta orduan oso pozinago, bai. Eta ze sortea daukagun guk, eta orain bateze nik dauketela momentu hau dastatzeko, eta gainera programaren izenak esaten duen bezala, dagoenean, bonbon. Bonbon. Arrazoi osoa duzu Armintz, antzeman egiten zaizue txokolatearekiko pasioa duzuela. Egin dituzuen bonboiak ikusi besterik ez dago. Ez daukate aitzakiarik. Eta aitzakiarik gabe, hitz emandakoa beteko dugu guk ere. Jon Gallardo izozki dendara itzuli behar dugu mojito izozkia egiten ikastera. Etxean, hartu apunteak. Zer behar da izozkion bat egiteko? Bueno, izozkion bat egiteko, lehenengo gauza, hau, sorbete bat dela kontuan eukita, fibrak erabiltzen ditugu, pixka teksturan laguntzeko eta bar, baina gainontzeko produktu guztiak, hori, hemen ikusten dezuna. Azukrea, limazukoa, hierbabuena pixkat, eta ron txupitotxo bat, eta nahikoa. Zez berdintasun dago, sorbete eta izozkiaren artean? Printzipioz, sorbete batean ez dago koiperik, eta helatu krema batean, ez? Koipea daukagu normalean, edo koipe vegetala, edo animal koipea. Dekan hasiko gara. Bol bat hartuko dugu, eta limazukoa botako dugu. Gero, azukreak eta fibrak hemen nahastu ditugu, beraz, hemen dena botako dugu elkartzeko. Eta, guri gustatzen zaigu lima toke hori asko nabarmentzea, ez? Orduan hartzen ditugu lima, eta... Azala erabiliko dugu. Hori da. Orduan gainetik botatzen diogu horrela pixkat, eta gero hierbabuna jarriko diogu, eta horrekin nahikoa. Ia da, ematen dula hola, osagaiak nahastu eta listo, errexe egiten dela, baina honen atzetikan formulazio oso berezi bat dago, zuek nola eramaten duzu formulazio hori? Praktika askorekin, lortzen duzu pixkat, formulazioa menperatzea, ez? Eta asko lantzen eta proba asko egiten, gauzak ateratzen dira. Guk beti egiten dugu lan temperatura ez oso basuetan, -12 hor inguruan biltzen gara, eta gero bestaldetik ez ditugu osolatu gozoak egiten. Helatu naturalak egiten ditugunez, saiatzen gera beti zapore hori mantetzen eta potentziatzen, ez? Pixkat bermatzen guk ater nahi duguna eta ez gozo puntu hori. Jonen izena oso ezaguna da, izozki munduan, urte dexente dijoa mundu honetan, nola hasi zinaten, nola amaitu duzu, nola izan da transizio guztia. Neri, zuri bezala, klase eman zigun, ez? Neri klase asko gustatu zitzaidan, hainbeste, berekin TFG-a egin nahi nula. TFG-a kristo notarekin gainditu nun, horren gustora egon ginen, Jonek proposatu zidala ez, proiektua handitzen zijoan martxan, ni barrura sartzea eta orain arte. Zen denda dituzu gaur egun? Oraintxe bertan, Irunen eta Oreretan gaude. Jonen aita ere helatu gintzen zebilen. Eta, orain jubilatu egin da, denda guk hartu dugu, eta hori, martxan.
aurrera begira, ze ikuspuntu daukazu, ze helburu duzu? Ba, egia esan, oraintxe bertan, dendak irekitza da helburua, jatetxekin ja lanean gabiltza, oso gustora. Orduan, hori da bidea, ez dakigu oso ongi non bukatuko den bide hau, baina printzipioz, pausoz pausoaz eta oso gustora. Pausoz pauso, ez, binaka, ja, bi pausi emate, bueno, osagai osoak ja, hemen barruan sartuta ditugu, zer falta zaio honi? Ba honi, trituratzea falta zaio, eta gero mantekadoran sartuko dugu. Mantekadorak, makina honek magia egiten duela, ezta? Kristona egia esan bai. Makina hau sekula ikusi gabean nintzen. Osagaiak xehetuta likidoeran sartu eta izozki krematxua ateratzen da bertatik. Egia da, magia egiten duela. Txundituta uzten dit, nahi, izozkia eta sorbetearen munduak. Lehen esan didazu, jatetxe ezberdinetan eta horrela saltzen dituzuela izozkiak, hemen gertu ezagutzen duzu baten bat? Ba, bira, justo Hondarribin eta tapas jatetxa daukazu, eta horrelako latuak asko lantzen dituzte. Ba, baien gara jongo nahi, zea behaiekin ideian bat daukagun, eta erabiltzen dugun postre berezi bat egiteko. Oso ondo pentsatuta Armintz, izozki bolori eskuetan izan da, zerbait egin beharko genuke berarekin. Pena da, ez aprobetxatzea. Zein errezetatan erabili pentsatu bitartean, Hondarribira egingo dugu buelta, uxuerekin bertako txokoak ezagutzen segitzeko. Ze politxak dian hemen etxeak. Zu badakizu historia koloregatik zergatik handaen? Bai betianik ekuiditobla etxe kolore desberdinekin, bai hemen plaza, baina gero ere portun ere bai. Eta azkenean, funtsa Hondarribi beti izan du da arrantzaleen herri bat. Hoi, seguro, ziur, eta gaur egun mantentzen dugu. Orduan, nik uste azkenen pixkatu izango dela, ez? Beste herrialdetan ebai pasada, nun arrantzalek etxea bueltatzeko eta ezagutzeko etxea kolore zehatz batzuk beharko zituen da. Pentsatu nahi gure bai horrelako zerbaitengatik handazkagula kolore vibrante hauek eta zoragarri hauek. Hemen gare, hau da gure Arma plaza. Zetoki politxa. Bai. Izugarri, hau da paradoria. Eta gero, hemen ingurutikan dazke etxe guzti hauek kolorezko danak mantendu diala urtetan zehar. Hondarribintzako toki kutsuna, ez da? Bai, berezia. Hau da postala, kasi. Bai, azkenen, Hondarribiko jaitan ebai hemen da deskarga egiten deun tokila eta dana. Azkenen, Hondarribi beti oso leku estrategikoa izan doa, gehien bat komertzioagatikan, arrantzaleke bai hemen egoten zian, orduan azkenen janaia dana oso importantia zen mantentzia hau, behaien, nik uste, sarrera bezala. Urtero egiten deuna da, pixkat oroitu data hori, nun azkenen irabazin genien frantsesei, ondo, gure gatikan. Eta, hemen hori, ospatzen dugu iraiak sortzin, deskargak iteia hemen, eta oso interesgarria da, zen azkenen paradorian, gaur egun mantentzeia egontzian kainoiazo guztik frantzitik handadana, zen erason egontzian ustaiak batetikan usteet, gero iraiak sortzir arte irabazin zala, eta hemen segitzen dugu lan jarritarrak. Ze politxa dena, ze politxa zuen denda, zer eskantzei duzu hemen? Hemen, seginanekin, hemen txasaitzen dago, ez? Azkenen bonboiak, beti-betikoak, laranjare bai, ez detela leku askotan ikusten, eta bukazkenen bai, betian ikite diteu. Pastak ere bai, azkenen, zure kastiakin danak hartu eta momentu hori ez? Txokolateare bai, urrakin eta almendarakin. Gusten dut, gehiena txokolatea dela, ez da? Bai, gure esentzia, gure odo landa ona. Eta produktu izarra, zuena zein da? Izarra edo berezia esango nuke trufak. Trufak? Trufak. Mentxe ditugun trufak adibidez? Hoxe, Ze itxura daukaten? Txokolatezko bereziki daude, espektakularrak. Nola egiten dituzue? Nahi bazu erakuste izut. Erakutsiko bidazu errezeta, nola egiten den? Noski. Ega, ze ondo. Berehala itzuliko gara trufak egitera. Gaurko programan, izozkiak, bonboiak, trufak, asko ikasten ari gara. Errezetarik onenak, kalitatezko osagaiekin. Lehen gaia garrantzitsua da gozogintzan, eta horretaz gehiago jabetzeko, Hondarribiko sorburu baratzetara etorri da Armintz. Gure produktuak hobeto erakutsiko dizkigu bertako arduradunak, saioak. Txingudira etorri naiz,
produktu berezien bila. Nun gaude? Ba, hemen gaude sorburu baratzan, bai, Hondarribin. Hau ditzen da botika garroaldea, bai, eta orduan hemen gaude 3 proiektu, eta horietako bat sorburu baratza deitzen dena da. Orduan mendazkagu orain 5.000 metro karratu. Ikusten dut hemendikan marrubiak dituzuela, ezta? Bai. Ahi da. Hartu dezakezuna zu probatzeko. Kriston itxura daukate hauek. Bai, txoriek ere asko gustoko dituzte. Jaten dute, ezta? Bai. Hartu, ze bestela txoriek jango dituzte. Zogezua. Marrubiaz gaineta horrela, ze gehiago dituzu? Adibidez landare hori, marrubiekin batera, da fisalis ditzen dena. Bai? Bale, bakizu. Asko koktelerietan eta jartzen dira, ezta? Bai, nik ezagutut ere, hemen badago ere jatetxe bat, eta postretan adibidez, jarri izan dituzte gaztatartarekin, eta egia da, urtero saiatzen naizela aukera dagoen bitartean, landare edo barazki berriak ekartzen. Azkenean guk ekologikoan ekoizten dugu, ziurtagiri ekologikoa daukagu, orduan horrek mugatzen gaitu landarea edo erabiltzen dugun azia ere ekologikoko ziurtagiria behar duela. Ikusten den egutegia ere baduzuela, ezta? Hemen ere landatzen dikezue. Hemen ere, eta hemen pasatzen dugu ordu asko daran eta bero asko ere. Nola erabaki zenuen hemen baratzean lan egitea? Ja, txikitako gauza bat izan zen? Ba, egia esan, hemen sorburun hau da 3. urtea. Nik lehenagotikan, baratzea egin izan dut nire kabuz, baina nik ez dut inongo terrenorik, ni kaletarra naiz. Baina justu izan zen pandemia garaian, orduan egon nintzen zizurkilen dagoen Fraisoro eskolan, eta horrik hasi nuen bertan dagoen nekazaritza eta abeltzaintza modulua. Eta orain, horretan profesionalizatu naizela esan daiteke. Eta elkarteko bazkide egin nahi baduzu? Bazkide batek zer dauka, ez? Zer suposatzen du bazkide izatea? Ba, astero, barazki garaiko eta sasoiko barazki saski bat jasotzea. Dependeta zure implikazio maio, zenbat lan egin nahi duzun baratzean, badago tarifa estandar bat, non ez duzun lanik egiten. Baina lan egin nahi balin baduzu, tarifa hori merketzen juten da. Ados, beraz lanera etortze balen bazera, merkeago ateratzen zaizu saskia. Hori da. Landare asko, ia gehiena azitikan egin dugu, eta, adibidez da nik nire etxean mazeta batean neukan Luisa Belarra. Ostra, hazi da, ez da? Mazeta batetik onaino? Eta super handia, eta zeu zaina, kristona, Romeroak, hori da salvia baino ornamentala. Han baitugu beste romero batzuk, fisali batzuk, erruda, hau menta beltza. Zeu zaina. Kriston usaia ere, nahi dut egin hortzetako pasta honekin. Hortzetako pasta? Hortzetako pasta eta postre asko egin daitezke mentarekin, Bira, bai. Iruditza balen bazaizu? Jasoko ditugu menta zati batzuk eta postre bat beratuko dizu? Rimeran. Nola moztuko dugu hau dena? Bale, bila, justo hemen baetzkat gura ize batzuk. Abida? Betira matitu gainean. Oso ondo. Bale, orduan honekin nahi baduzu, nik engo nuke punta hartu eta hor nahi duzun altueran. Venga, landare batzuk harrapatuko. Beldurri gabe, zepila badago. Zein errezeta prestatuko ote digu Armintzek? Menda belarra hartzen ari da, hori da daukagun pista bakarra. Zuek hasi hipotesiak pentsatzen, eta bitartean Hondarribiko Tatapas gastrotekara joango gara, Irunen egin dugun izozkiarekin errezeta bat prestatzeko. Azkar Armintz, izozkia urtu aurretik has gaitezen lanean. Aixo, Adur! Hombre, kaixo? Zemuz, ondo? Zabil. Jon Gallardotik ekarri dizut izozki bat. Errezeta bat ingo diazu honekin? Venga, guazen ba. Venga. Osagaiak ikusita, pentsatzen dut kaipirina bat edo egingo dugula, baina horren aurretikan jakin nahiko nuke pixka bat zuen negozioari buruz. Eta tapas izena nondik dator? Emaztegatikan. Bera, tarizka ditzen da, lagunen tarteko izena Tata, eta ja hasi ginenei pentsatzen izena baten emateko restauranteari, tapas eta Tata juntatu ginen eta listo. Eta gero, gastroteka pixka bat, gastronomia aldetikan, erabiltzen dugun erikagai eta produktuak eta pixka bat, gino botatzeko hemen Euskadi mailan. Zer eskaintzen duzu hemen? Hemengo produktuak, hemengo arraina, txipiroiak, dagoenean, egaluzea, pontxuak eta xixa horiak hori ere bai, baina gero beste aldetikan dakagu ikarritako tako mexikarrak edo nigirin antzeko fusio japonesa euskalduna, beti daude kroketak, baina aldatzen di joazti. Sekula ez dugun urrezpiko kroketarik egin. Aurtengo kroketak kalabaz eta gaztalean dira, eta pixka bat ez dureitasun puntu hori ematen. Zein esango zenuke dala zuen indargunea?
jendea ikusten du kapotikan taberna bezala, baina gero jendea totzen da hemen ondo bazkaltzera edo ondo afaltzera, ja, fundamentokin. Eta ondo bazkaltzeko, noski, koktel batekin hasteko. Primeran, eta gainez, Andria buruan eukitzeko, kaipirina ingo dugu. Eta horretarako, gauza simpleak, oso simplea, limoi berdea, azukri puntxoak, eta kaxaza. Kaxaza da alkola, azukre kainaberako, alkolarekin egiten dena. Oso ondo. Eta, bueno, horretarako, koktelera bat dugu, xarmantak egiteko, Kaipirina. Venga. Hasiko gara, labanekin. Oso ondo. Bitxontxorra kendu, erdidikan moztu, eta gero, kentzen dena da barroko txuria, mikatza delako. Pixka mikatza izaten da, ezta? Kenduko dugu lorla. Hau esan genezake dala zure koktelik gustokoena? Niri gustatzen zait pilo bat, egia esan da, Hau kokteleran sartuko dugu. Bueno, Brasilia joan baino lehen mojitoak gustatzen zitzaidan. Eta area junda gustatu zitzaidan. Eta gaur egun... Ona ekarri duzu. Bai. Azukre puntxu bat. Adur, ikusten dut hemen dazkagula, sari de xente. Justo aurten Gipuzkoa mailan irabazegu bokadillo bat. Bidaiaria. Pixka bat handikan, hemengoa, pixka bat mediterraneoa, gero aragiat ezberdinak. Bueno, eta Euskadi mailan irabazi ondoren, Espaini mailan junginen, eta bigarren sari hartu genuen handikan. Así que... Ni gero bueltatu behar detona bakarrik bokadillo hori jatia, Mesedez. Pixka bat, hola, jak. Azukrerekin. Oso ondo. Limoia zuko atera. Bai. Oso ondo. Venga, jazta, zuko atera deu. Oso ondo. Botatze du kaxaza. Eta nahez botako dugu, bezala hemen. Apurtxo bat. Eta gero hortik aurrera, irabazi dugu berriro txapelketa horretan. Eta irabazi dugu ere bai, lehen urtean, Gilda moderno lako batean. Zata izena Gilda de la Muerte, zakan trompeta la muerte izaten da. Txampiñoi beltz hori horrekin, eta pixka bat olagarroarekin, eta zeo zer desberdinak ginduen, eta ondo atera zan. Ondo, a ber. Hane ja izotza botako dugu. Ondo. Hau, zapaldu, eta ja shake. Shake. Venga, hasiko gara, Vale, hemen teknika badago. Hori... Bakoitzaren... Bultzen badeu pixka bat, bai. Brasileño ondo induen. Hori ja, beste bat akotxiko Ondo. Bueno, ya está, listo. Vale. Otzotza dago. Hemen basotxoa. Barrura. Bueno. Eta freskagarria. Kriston koktel ona. Brasiletikan direkto. Euskadira. Gustura dabiltza Adur eta Armintz. Shake eta barre artean, kaipirina ederra prestatu dute. Koktela prest, baina Armintzek Irunetik ekarri duen mojito izozkiarekin errezeta bat prestatzea geratzen zaigu. Berehala izango da hori, baina Brasilgo kaipirinatik Hawaii gozotegira itzuli behar dugu. Uxue, zain daukagu, trufak egiten irakasteko. Hawaii gozotegi parean gaude, San Pedro kalean, izan dezake lasai asko Hondarribiako kalerik ezagunena, ezta? Oso ondo ezagutzen duzu kalea. Hoxe bea, bai. Esentzia hemen mantentzea, arrantzalek hemen dazkatetxek, eta hemen mantentzea xarma, bai. Lehen esan dugu trufak egin behar genituela. Bai. Nola da errezeta? Simplea da, eskutan uste dagoela sekretua gehienez, zen azkenen dakeu txokolatia, guk bi txokolate nazte ditugu, esnia eta beltza. Honia barrua botako dugu? Ni lagunduko dizut hause botatzen. Uxue, zuen gozotegiak Hawaii izena du. Bai. Izen hori, zer ikusia daukea irlekin? Nahi bai, kontatu nahiko nuke nire ation amonak, irlatan ezagutu ziala, eta honetan, baina, keba. Oso historia xeleberria da, izenana. Sortu zanen, pasteleria intzunen, amonak telebistan ikusten zuen Hawaii 5.0 seria, ez azkenek urtetan ikusi genuna, baizik eta hasierakoa. Gustatzen zitzaion seria, eta esantzun, eksotikoa izena, da, Hawaii. Eta zu? Zu noiz hasi zinen? Duela 8 urte edo, nik enpresariales ikasi nun, lizentziatura, auditoretzako master bat nun, kiroleko gestioare bai daket,
Baina, bueno, iritsi zen momentu bat, non Atxon amonak ja ezin zuen gehiago lanin, da esan ziaten usue, bada garaia seitzeko gure tradizioekin. Nahi bazu, hain da momentua, hain ikasi hartzu, hain da transizio egiteko garaia. Orduan auditoretza utzi nun, eta bertan hasi nintzen duela ja 8 urte. Eta nik uste bi gauza positibo dazkatela, enpresa kanpon ikasiet, profesionalki ikasiet, baina trukito guzti hauek amonatikan da izebatikan ikasitu. Zein izan da zure maixua? Zure amona? Ne amona eta nire izeba bik elgorriagan lanin da eta biek espertak. Eta puntu hartu arte. Beraz, hemen ikusiko dugu nola txokolate esnea, txokolate beltza eta gurina nazten joango diren. Itxura bikaina dauka. Eharra. Sekretutxoa falta zailo, ez da? Azkenekoa, bega, aurrea. Sekretu. Dena ezin da kontatu. Dana ezin da, noski bestela etxe egingo ezu eta ez da posible. Gaur egun, zure lanpostua zein da, zure zeregina? Txika para todo. Danantzako, ez da? Txika para todo da. Beharra da untokin, area junbarre. Osa, bai, txokolateak bai nikitete da, eta kontuk nikite ditut. Azkenen bi gauza horiek beti daude. Gero ja, dendan tokatzen zait, dendan nago pastelerian tokatzen zait, pastela. Ogila gutxillo gustatzen zait, eta gutxillo ite. Zein da gehien gustatzen zaizuna, danatotik? Nei bonboia. Bonboia gehien bat. Nei arazoak. Ze ondo. Nik uste ja honekin nahiko. Ze falta zaigu orain horaz? Oain ja, sartuko de manga baten, botalizateko trufa eta ganaxa prest eukitzeko. Nik ja hemen prest dauket. Osondo. Plastikoa. Gainera botatzeko eta manga. Osondo. Kasu honetan trufak egiteko, baino ere balioko liguke turroiak egiteko, bonboiak betetzeko, Bai, dana ganaxa da. Ganaxa da, oso errez egiten dana. Oso xinplea. Eta postre ugaritzako balio digu. Hoxe bea, bai. Eta oain iten dauna da, banan, trufa bakoitza. Orain bai, garrantzitsua dela, gero ostea, ez da? Hoi da. Zuek osteko garaian, ozgaiura ozten duzu, era ez? Itxaron egiten dugu, hoi da, bai, bere denbora uste jogu, oztu alizateko, azkena bestela, ozkaioan ez eta suna gehiagi hartze dugu eta ez zaio gustatzen. Horrek prest ditugu, xuen? Prest. Zer falta zaio arain? Oain da, ganaxa listo dakaula, txokolate beltza murgilduko deu, ondo hartuta, eta azkenik kakaora. Buelta emango jau eta prest jateko. Ados. Nera ikusten dut hemen dauzkagula bonboi xardeskak, Bai, vintaxak. Berez, erresa da eta oso goxua ditzen dira, Ondo guaz, baina nik uste ja gehiagin itxoria da, ez da? Gutzako behintzat, bizan da, nik uste nahiko. Nahiko hauekin. Hori bai, plater bat beharko dugu, ez da? Bai, noski, polipolitia goteko. Hortxe ba. Ze polita. Eta denak harrapatzia. Amaitutzat emango diot. Oso ondo. Primeran. Eta orain bai. Jan. Momentua. Jan, probatzeko. Momentu berena. Berezina. Hau jatia da, jaboia bidaiatza baino bedo ikusten. Hoixe behan, niko ikusten. Seguro. Venga, barrura. Dagoenean, bonbon. Hawaira bidaiatzea baino hobea dela esatea, asko esatea da Armintz. Baina zuen aurpegiak ikusita, ez zarete urrun ibiliko ez. Orain, Hawaira ez, baina lehen gaien paradisura egingo dugu bidaia. Sorburu baratzera goaz bueltan, lehen bildutako menda belarrarekin, errezeta bat prestatzera. Hementxe dauzkagu, bildu ditugun menta, hierbabuenak, eta egingo duguna gaur izango da, txokolate tableta bat. Beraz, zu nebel medezu, jun, ostoak garbitzen, eta ni bitartean jungo naiz pistatxoak azalak kentzen. Horretaz gain, hemen daukaguna, da, bioleta azukrea. Nebel medezu probatu, bioleta zaporearekin. Ze kurioso ez? Bai? Ez beti ikusten nuen horrelakorik? Uste nun gatza zela. Gatza? Orduan, ekarri dut, kakaoaren alea, honekin egin behar dana da hemen lehenengo txigortu. Eta behin txigortuta honek dauka azal moduko bat, egin behar zaiona da azala kendu eta txikitu. Eta hori daukaguia hemen. Ekuadorren egon ginen hor txokolate museo batean, eta bazagun aukera erosteko azala eta egiten genituen infusioak. Eta infusioak, bai. Askotan infusioak. Bai. Eta hau, eta azukrean astuta, besterik ez,
izango genuke edo lortuko genuke ja txokolatea. Kasu honetan txokolatea da 160. Ze esan nahi du horrek? Daukala, 160. Kakao azia eta 130 azukre. Horregatik esaten da, dala osasuntxugoa, geroz eta porcentaje altugoa baldin badauke. Hurrengo pausoa zein izango litzateke? Ja, txokolatea moldeetara botatzea. Beraz, nik egingo dut bat, lehenengoa beteko dut, eta gero zuri utziko dizut manga. Noiz baitera bidezu manga? Ez. Hau xerrez. Uste duzu horrela beteko duruga? Hartu? Ja, hemen nitsi barrezu horreskua, eta esku jarekin hartu. Normala da txokolaterekin zikintzen. Vale, ze lehenengo kanpotik. Konfiantzakin. Hori da, oso ondo. Hau da, txikitan marrazten gendu nire bezala, ezin degula atera, hortikan hori da. Oso ondo, goite batzuk. Bueno, lehenengo alia izateko, ez? Amarreko bat. Vale, bestea ere. Eta orain azkena gelizitzen. Vale. Zer muzik usteza? Bueno, ondo, ez dakat pultxo txarra. Ja, gure obradoreako dituko dizu. Ba, ikuste dezu, ja, bida, hemen da dude burbujatxo batzuk, haizte burbuja batzuk, hori una horrela, da, bale? Kentzeko. Eta orain ja bai, osagaiak gainetikan. Berdin duze ordenetan? Hori da, violeta pixka bat, nik pistatxo batzuk jarriko diziot, eta zu bitartean ja, azkenekoa, zuen etxeko menta. Zer ondo, hola gainetikan, ez da? Hori da. Orain, hau hartu eta hotzera jarriko dut, bale? Saioa, zeiru ditzen. Sei txura. Gelditzen zaigu momentu oberena, dala eta astatzea. Ze ongi. Hartuko dugu zatitxo txiki bat. Bueno, zuengatikan. Zuengatik. Dagoenean, Bonbon. Ez didazue esango gaurko programa etzaigunik exotikoa eta freskagarria atera. Landare usaintxuak, kaipirina, mojito izozkia, Hawaii gozotegia. Ba hau ez da amaitu. Egindako lana eskertzeko, armintzi opari bat egin diogu. Belaontzi batean itsasora ateratzera gonbidatu dugu. Iratxe, Navegabela enpresako jabea da, eta bere laguntzarekin, lehorreko mutila, Marinel bihurtzen saiatuko gara. Nista hasi zinen zu itxasontzitan ibiltzen eta txikitatik? Bai, txikitatik. Ni Nafarrokoa naiz. Bai. Eta Nafarroan aste urdina daukagu, eta joaten gara denok nabigatzera. Pantano bat nabigatzera. Ez daukago itxasorik, baina pantanoan nabigatzen dugu. Eta hor hasi nintzen, gero Endaian etorri ginen txikia izanez. Eta nabigatzen dut hemen, ja... Eta zer eskaintzen duzu, zuen enpresan? Ba, irteerak. Egun erdi irteerak, egun osoak, iluntze, dana. Danatatik. Bai, dana. Eta etortzen dira kuadrillak, etortzen dira familiak, etortzen dira lagunak, bueno. Gusten dut, belauntziak eta itxasontzi guztiak izenak dutela, zuenak ere izena dute? Bai. Baita? Nola izena dute? Ba, denok aitze dira. Aitze? Esango dizut zer gaitik. Bai. Nik iratzen naiz eta nere senarra aitzolda, orduan. Izjoko bat. Bai, hori da. Eta orain joango gara aitze sortzi. Aitze sortzi? Sortzi eukiduko. Hortxe utziko dugu, ez dizuegu gehiago erakutsiko. Berehala abiatuko gara itsasora, baina lehorrean azkeneko geldialdia egin behar dugu. Egunaren hasieran, Irunen prestatutako mojito izozkiarekin, eta tapas gastrotekan errezeta egitea falta zaigu. Armintz, zulanean ikusteko desiratzen gaude. Leherketa tropikala. Sukaldatu behar dugu. Ja, izenarekin bakarrik beldurtu behar dut. Ez. Gozo puntua, tropikala, frutu tropikala batzuk, titrikuak. Bueno, nik Jon Gallardorekin egon naiz. Izozkia ekarri dut, mojitoarena, sukaldatu behar dugu honekin, ez da? Bai, hoxe, azkenengo momentua jarriko dugu, baina bai. Ba, orduan, ozera jarriko dut. Hoi da, venga ba. Bitartean, nondikan hasi behar dugu? Hasiko gara, laranjak, limoiak, limak eta horrekin, azala, bakerikan azala behar dugu, bale? Kanpoko azala. Oso ondo. Bale, raiadura hori. Bueno, azukrea jarri dugu martxan, eta bai jarriko dugu mangoa, hemen jamangoa txikitua dakagu, mermelada antzeko ingo dugu, bale? Oso ondo. Mermelada antzako irabiliko dugu mangoa, azukrea ere bai, botako diogu, eta azkenengo momentuan jengibrea zuritu
moztu eta sartu ingo dugu barruera. Freskotasun punto gehiago emateko. Ze xutan jarriko dugu, fuerte, suabe... Hau suabia ingo dugu, etxian, erdi suabian, 20 bat minutu. Eta hau karamelo egin, marakuja, fruta la pasio, noitako bizka bat pasioi emendak hau, Gurea, erabiliko dugu, oso ondo. Eta ingo dugu karamelo berezi hori zitriko puntorrek. Ze usaia eta ze itxura daukan horrek, adur. Zuzturi, nundik handatorkizu? Etxetikan, izango da. Etxetikan? Etxetikan, bai. Ama restaurante batean jaio zan, 12 urtekin ja sukaldatzen hasi zan, aita beste mundu atetikan zijoan, baina, bueno, sartu zane bai parrillan ibiltzen ziren, biok, restaurantekin, eta, bueno, niri ustez, gero hortikan, etxian, beti ondo sukaldatu da, Ondo jan dugu. Holako tamainiteko, nazaidei. Bai. Eta zu sartu zinean? Neko estudiante txarra nintzen. Ja, 15 urtekin, nazen nintzen, ja botatzen pixka bat idei hori, no? Sukaldatu, eta bera izango izan zen txoke bezala, baina nola? Zu txoratu bat? Baina nala ere, animatuta jo nintzen, eta hortik aurrera, goruntz jungera, eta, bueno, posik. Beraiek ere bai posik daude hori. Esperientzia asko izan duzu, jatetxe askotan egon zara, lanean? Bai, bueno, Luis Irizaren eskolan ikasi nun, Mugaritzen ibilitzen. Ideian aka pixka bat, mundura bidaiatu, eta Brasila jun nintzen. Ideia zan 3 hilabete pasa, gero Perura jun, beste 3 hilabete pasa, eta gero azkenekoan Mexikon. Baina topatu nintzen nire deskadekin. Horain ja emaztea. Berarekin etorri zara hueltan? Bai, baina. Duela urte asko. Daramazkigu ja 10 urte elkarrekin, eta restaurantekin ja ia 6. Bidaia horietan ebai hartzen ditugu olako errezetak eta olako ideiak, Gure tatapaseko errezetak hortik anatuz nire. Bueno, nik hemen ja azala kendu diot gure fruitari. Vale, orain jengibrea moztuko dugu. Oso ondo. Horrekin laguntzen badiazu. Vale. Bai. Zu hortxe errezetarekin jarraituko duzu. Zuen sukaldea edo zuen kozina nola esango zenuke, nola sailkatuko zenuke. Niko askotan galdetzen digute. Pertsonala Bai, izaten da. Sukalde o kozina de autor, horrelako izaten dire, no? Azkenian, nola azkagun, hain toki askotako produktuak, gehatzen da pixka bat, ez dakigula ez da guk nola esplikatu. Venga, sartu enea, eman eurra. Ikusi ditugu, jendea animatzen dijoala, gauzak gehiago probatzen. Gure kartan dago, vegano, vegetarianoa, gluten gabeko produktuak, eta hori ere bai, pixka bat, burua irekitu egiten da, ezta? Ta, bueno, ja gaudela, guazen amaitzea errezetarekin, ezta? Zer falta zaigu? Falta zaigu ondarrea egite, karamelo hori. Zartagina berriro piztuko dugu, ondarrak bota, irina, arrozaren irina. Oso ondo. Gurina ere, ezta? Gurina ere bai. Oso ondo. Hauza pixka bat. Oso ondo. Ez asko, neko fuertea da, eta gero azuker pitxi bat. Oso ondo. Eta listo. Eta hau diana, martxan zuan jarriko dugu, eta hau, tritra bueltaka emango dugu. Ze muzik ikusten dezu, Adur? Kristona. Itxura ona, usaina ona. Hobea hoa indikan. Hoixe. Zer falta zaigu orduan? Ja, enplatatu. Jode, ja enplatatu behar balma dugu, aurrea. Venga, lehengo gauza, ondarra. Ondo? Gero gainean, mango mermelada. Pikante ikutu hori izango duela. Ikutu hori bai, jengibre botatzen dio, Zitriko tokea. Gero, izango litzake helatua, guain hasiko dago. Izoskia, venga. Oso, hemen txedaukagula. Venga, Jontxo ekarretako izoski goxo hori. Zientzai guaztu, Ez da naita ere. Krematu. Santzegun sorbetea dala. Sorbetea, bai. Horretikan veganoa. Hori da, egia. A ber, pilota polita eta atzertzen. Hori da, kenel bat, ez da? Zaiatu bintzat, zaiatu goea. Berotu iten da, uilara betikan. Uilaratik ateratzeko. Hoixe, ondo. Ederki. Baina garri. Hala, polita jarri. Botako diogu karameloa. Karameloa, egin dugun karameloa. Hado, textura polita. Gel antzeko hori. Kolorea kontrastea egiteko. Txurilla, marroia, laranjak. Urroingoa. Azukre. Berezia. Zer da hau? A ver. Zaltza, no maitea gogoratzen. Oain ulertu dut zergatik andan leherketa. Oaintxe ulertu dut, hau petazeta bezala dira. Hoi da, berdina. Hoi ematen digu, jende guztia totzen da, pixka bat, eta, ostras, txikitan jaten nun, holako. Ez dakit entzuten da, igual entzuten da, baina da honere, klik. Oain ulertu dut leherketa. Eta hemen arma plazan gaudela, Bueno, gainetik jarriko dugu, bai?
Epa, Sando, que tendu hemen parrilla ematen du, Oso ondo. Bueno, marrubi pixka jarriko juk, koloria botatzeko. Jarriko hemen gainean polita egiteko. Eta azkenengoa, lore puntxo bat, Loria ere bai, gaur egun loria jan iten dire, eta, bueno, ala ba, hola xe. Hori bai. Eta ba, ja, dastaketa momentu, hoi da momentu politena. Danatatik hartu behar da, ez da? Pixka bat, no? Fruta, ondarrea, izoskia... Karamelua... Bueno. Aduk itxura. Dagoenean, bonbon. Eta, ez dagoenean, explosión. Iepai! Ega! Bertsolaria atera zaigu adur, programako leloa ere aldatu digu. Iritsi da momentua. Leherketa tropikala probatu ondoren, itsasora nabigatzera ateratzeko garaia da. Armintz, kontu zuretara erori gabe. Herria txikota eta disfrutatu kapitaina. Ni ez naiz itxaskizona. Zuk esan zer egin behar dudan, Bai, esango dizut. Hemen belauntzian jende osoa lana egiten du. Lana egiten, ez da? Bai. Lanak laguntzeko gaude. Bai, hori da. Hori da idea. Kapotik ikusita nahiko zaila ematen du, Da, nabigatzea eta praktika da. Kotxe bat gidatzea adibidez nahiko errexago, ez da? No, oso berdina da, Errexago egiten zaizu zuri itxasontzi bat? Niretzako bai. Eta jendea gaineraz beti gustura etortzen da, beti jaia, bai. Ze jende mota da. Zer egiten dute hemen? Beraz, ondo pasa. Baina ere deskubritzeko. Jendea pentsatzen du aberatzen dela, baina ez. Ez. Ordu batzutan edo horrela, ez? Etorri daitezke. Eta ibadakizu ona etorri naizela, Irun, Hondarribi, Txingudi guztia ezagutzera, baina batez postreak ezagutzera. Hemen ere sukaldatzen duzu, postren bat egiten duzu, baita? Bai, sukaldea dago barruan, hau etxe bat bezalakoa da. Eta arrantzatutakoa hemen jaten duzu? Bai, bai. Zein da egin duzun bidaiek luzeena? Luzeena, La Rochelera, joan gintzen. Bai, eta beste aldetik, Avilés. Avilésera. Bai. Pizka bat gehiago? Gora! Gorra dau, Bai, pizka bat. Manibela, orain manibela. Honekin? Hori da, bai. Alde batera eta bestera. Dios! Oso ondo. Gogorra, Lehenengo aldia, da bat. Altxatzen detena, bai. Pizka bat gehiago, pizka bat. Hortxe. Ia dago. Listo? Eta orain, nabigatzera. Zenbat metro dauzke, honek? Zenbat metro? 12 metro. Bai. Ikusten dut hemen olatuak, gaiez geroz eta ondigoak direla, mugitzen da itxasontzia. Noizbait dirabiatu da norbait hemen? Ez, oso gutxi, olatu handiekin behar bada bai, baina orduan ez gara horrelaxe ez, ezta? Horrelaxe da, perfecto. Bueno, orain, itzali eta... Motorra itzaliko dut? Bai, eta bela joango gara. Eta orain aizearekin bakarrik? Aizearekin bakarrik. Dana zurea, Zein da trukua, edo non dago zailtasuna? Nik esaten dut beti sentitu hemen sudurra. Baina begira, aizea, hori da. Baina begira goian, beleta, ikusi beleta, eta aizea hortik etortzen da. Vale. Sentitu. Oso ondo. Azul lasai, eramango zaitutela, Hondarribiraino. Ole, oso ondo. Dagoenean, bonbon. Ez naiz oso abila uretako kiroletan, baina honik atera naiz gaurko abenturatik ere. Orain, bizitako guztiarekin azkeneko kutixia prestatuko dizuet. Txokolate Irunek bonboiak egiteko teknika ikasi dugu. Eta horixe bera erabiliko dut gure postrearekin hasteko. Txokolatea temperaturan jarri eta esfera batzuk egingo ditut. Jon Gallardoren mojito izozkiak eta tapas gastrotekako leherketa tropikalak ere beraien ukitua izan behar dute gozo honetan. Horregatik, pasio fruta gehituko diogu, ukitu tropikala emateko, eta menda mojitoari keinua egiteko.
Menda hau gainera, saioak kudeatzen duen sorburu baratzean bildutakoa da. Amaitzeko Hawaii gozotegiko tru fenomenaldi modura, gure bolatxoak txokolatearekin eta kakaoarekin bilduko ditugu. Konturatzerako beste abentura eta errezeta eder bat egin ditugu. Dagoenean, bonbon!